Egunero ikusten dugu munduan zer gertatzen ari dan eta zalantza handiak eta beldurra handiak sortzen dizkigu eta hain da konbulsoa egoera horrek noski eragina daukala balio demokratikoetan eta dauka eragina demokrazian eta hortaz demokrazia indartu beharrean gaude eta aldi beran ere balore demokratiko horiek indartu. Zergatik, demokrazia bera urzian egoteak esan nahi duelako gure herrien etorkizunari begira arrisku ikaragarria dagoela. Ikara sortzen du eta hortaz kezka handia sortzen du, demokrazian eragina du, baina honek eskatzen duena da ikusteaz haratago gutako bakoitzak horren aurrean erreakzio bat edukitzea eta demokraziaren aldeko apostu sendoa egitea, gutako bakoitzak eta aldi beran ere kolektiboki.